Hau pentzule, ni Iker Maiztegiarrieran naiz, eta bakeari izpiak proiektuan parte hartzen ari naiz. Hau, lau ez eta ikastola BH-in lantzen ari garen Euskara eta gizarte arloko lanetako bat da. Gerra zibilean eta frankismo garaian gertatutakoaz gehiago jakiteko eginiko proiektua. Bertan, nire oinatiko amona agertzen da, eta frankismo garaian bere bizitza nolakoa zen kontatuko digu. Elkarrizketa nire arrebak egiten dio amonari, eta hauek oinatiarrez mintzatzen dira. Ikusentzunezkoan zehar, garai hartako oinatiko argazki eta irudiak ikusiko dituzue. Disfrutatu bideoaz eta asko ikasi. Zue frankismo garaixan jaten zinean... Garaixan zan, bai, haren garaixan. Jaten zinean eskolara. Gu 32 zienek jaixo ginen, da eta inik, gu jaixo ginen, eskola jate ginen, banik oingo mouen 4 urtekin eta maten orduan eskola. Eta zemat urte ginen zezien? Ni 6 urtero, 5 urtero, nik zizomaitik ginen ezakorrekin. Baina gero hasi ziren gure antzazuta orduan, 4 urtekin biaketazin eskola. 2 urte, 4 urtekin. Baina gu guztu gero batin ginala, niretak. 6 bat urtero urtekin. Eta ze eskoletara esan duzu? Ba, hoxe monjetara, kalidadeko monjak, hospitalian eukain gaixuak eta eukain, erretiroetako personak eta eurek moten egin mo. Orduan handerinuko zen. Oine, beste handerinu batu ordin mo, orduan dara mojazia. Eta ze ikasten zegoen eskola, no? Basikoa, Basikoa, eta gero partikularrak aztien behinero, oete ginen, obradorian, beste monja bat otzan, darek erakusten nuen, makinan bordaiken, eskuetan, josten, kortia erropak egiteko, laborez. Eta neskatan mutikoak batera goten zinean? Ez, hori gustu zoitu, Separauta? Baina, han ez ogen orduan, hori bakarrik parbulotan egitezien mutikutsuak, bestela ez. Orduan hori usen Santamainako eskolak eta plazakoak eta mutikuak zienak. Mogeta etzien baten. Ikasten basikoa. Jo, noizien pein etortzien, hanbeko patizune hori gimnasia egin gabe. Frente Juventudesko hori traje azulak indetetu. Ezaltu duzu, señoritak, Frente Juventudes, que viven a cuento de la horra, etortzien busasuntzuekin de traje hori oso jore. Antxe, gimnasia bat epinde. Noizien pein hori bezagozan, impuesto por hortik. Gobiernutik. Eta gero, eskolan berriz, erdi zen Franko fotografia handi bat otezan. Frankismoen denbora. Ego zer zanik zinebena hori torte ziren eta eskola berriz Franko kuadro handi bat egoten zen. Eta honien zaurri, seguran egon ikupina horiek eta enen hitza zela eskribitu zan hori. Eta hori lehengo alderi eta bigarren ez izan da. Bigarna, ze ikasten zari hori izan duzu, basikoena eta Bai, basikoena, bai. Gero neskak eta mutia batera jaten zinean hori separatu eta hori erantzun da. Gero zenbait urtekin hasi zinen beri hori baina. Niretako 6 urte, eta gero 12 bat urte arte, niretako. Vale. Gero gu 12 urtekin hori ginen, batzuk nik osten hasi nintzen. Bombonixan ebirin nintzen bitintxo baten, atien neukan edabia, porque orduan bire zatzen, 14 urtero bire zatzen, lanien arteko. Hemen txon duen egun orduan bombonixia, palaixia egulekoan, egaina. Hor. Hortxe, gu hortxen gero lana, behia. Eta zukin agaitxe? Bitintxo bat antxe ebilin nintzen, oso denbora gutxi, gero josten nien denbora geixe. Kale hostien euen dendatxo baten, antzazuko ezien eura, 3 izpa. Josten ikene behin, mercedeisa bat dendi eukai, de paso ikene behin behareke hori. Dendi euka. Gero josten nire hori. Eta ni antxe, denbora geixen antxe ine behin. Neskatiletan. Gero domeketan umesa ikaten eta niola horta. Itxonen, Javiane, mutikutsu esengetan. Domeketan. Makina bide bilurriz torren egin.
Gau, orduen ez zegoen SB hori. Eta, itxia zan, nintzela zan gutut. Hola horta pasan, eta tegitu, han entradan berja ate berde bat, eta gontxia hola, txale bat. Bai. Hala goixenien, atxe bat nintzen, eta orduen ni bizikletan zala enek isen, ni beti goinu zibili behar nintzen. Osea, goixien fan, nomeka goixien, nirunkan bakarri torten nintzen hori, kalea. Handik ona, orduan zan, bueno, hor ez zebe zeuen. Eta esate zan, bueno, baina gordo bakarri onbe bilurtu jen nintzen. Hola, eta orduan hola xetorten ginen. Eta ase, aztelen nien berriz be hori. Gero, pilima txartu ginen nien hori. Ni hori hasi nintzen, sastre izan. Antxe, 10 urte. Eta hoxe, eskolako den gara noizien, minagu neko ondo ibili ginen hori. Eta ni frankismoko eta gerra zibileko kontu egita, ni gure aitea eta amai ni sekula sortuten zuen ezebe, eta ni sekula ez dut jakin ezebe. Sekula beze, ontsa entzuten dut eta batien irakurrikia, gauza asko orduan pasau zienak. Porque hemen familia asko dauz, asko izurrau zienak, orduan oso gaitzki pasau egin. Oso gaitzki, Eta gu ez ginen entero. Eta goze denboria, eta hori dara, eta gu hola hortan zela hori, aitea hango esan, gu handik, babia gauza asko kartezan, eta gu gozeik ezkean pasau. Eta zure familia zen bat zinen? Gu bieit bakarrik. Eta tia be igual, tia be altxe bilizan, moketan. Moketan. Eta nun bizi zinen? Mentxe. Beti mentxe. Zikina honetxetan. Eta ama eta aitak iken emoin lan bisekti? Aite jeltzelu esan. Ama berri zen. Hortuetan da, lehenengo hortuetan da, gero itxetan saltu zen emakina urtien ibilizan interina. Zer da hori? Interina da itxeko lan egiten. Bale. Itxeko lan egiten. Eta gero? Eta denbora libre asko egin zeben hola launakin da jolasteko eta... Astien izo beze. Ez. Eta hori, hola, eta hori portziko gero, hola, 10 zentimo egita sekula ez gainean diruipe. Pentsau ez gainean nire bilibiezan. Zapatutan da, amarre, zumene ginen gu bi herriel erosak, 50 centimos hortukua. Eta neko ondo bitin ginen hori. Hori bizan, hori zinea fan da hori gero txuan, aurretik ezan horretin ezer. Eta zetera jolasten zen lagunakin o aizpiaz? Jolastu bai asko, gorduan hori, zela da? Diaboluakin eta zapakonetan. Hori da, bai. Lehen esplugado amamak. Bai.